Espazio Gipuzkoa guain dela 50 urte sortu zala eta bere helburua izango litzake garun paralisia eta beste antzeko afekzioa dituztenen alde sortu zen erakundea, familien erakundea, beraiei bizitza duina eta bere eskubideak egunerokotasunean praktikan jarri ahal izateko sortu zen erakundea. Aspaze familia oso ugaria da, ia 500 erabiltzaile izaten dira, bere familiekin batera. Profesional aldetikan gutxi gora bera 350 profesionaletaz inguruan osatuta dago. Eta bolondrez, voluntarioen aldetikan 125-130 osatzen dute. Lo que más te gusta de Aspace, ¿qué es? La vida en la casa, las excursiones que hacéis, el buen ambiente. Eso, el buen ambiente que hay. Aquí. Bien. Gipuzkoarrok gehiago ezagutu beharko genuke Espazio Gipuzkoak egiten duen lana eta Gipuzkoako gizarteari eskaintzen dituen zerbitzuak, ezta? Guk disfrutatzen ditugun eskubide guzti horiek ere, beraiek ere disfrutatzeko aukera asko handiago izango dute, zenbat eta pertsona gehiago parte hartzen baldin badute proiektu zoragarri honetan.